ginen etxe hortara, bueno, ama eta irurak. Eta hirretan esan, pixka berdu, ez, bai, pixka berdu zio, ja, asiatik handi bat, dara bide etxe hortan. Bai. Bai. Dago, justo, butron pasalekuan, oza, espeo era joan horretik han, eskubiko aldera, bai. Oza, ibai ertzertzean, eta endaiako ondartzaren parean. Nik irudi badaukat aitarena Andoaineko eskoletan. Esaten zian askotan, bere tutoreak, astean zehar euskara hitzegitasunari arrastun bat jartzen zion. Eta bildur ziren nork izango zen azkena hori eduko zuen eta horrek eman behar zion oiezko bat edo zerbait. Eta hor horrekin bizi izan zen aita bere garai txikitatik eta hori beti gatu zen eri buruan, bildur hori, ez? Aitak beti eman dit niri zurtasun asko. Orduan ez du inoiz paradatu nerekin esperientzitzarrak, inoiz ez. Beti gorde izan nahi izan du nerekiko behintzat harremanean ziurtasuna, apaltasuna, aurrera joan, borroka egin, baina iragana ez zian aipatzen neri. Beti gauza positiboak. Idaztearen lehenengo sustraia da eskuditzak idaztea amonari. Eta bai, maitasun hori hitza idatziari buruz, maitasuna zen harremana afektiboki amonarekin. Gero ja, ba, beste esparru indirektual batera eraman zuen, ez? Joango bazina bere ganbarara gauzak aztertzea, dena zegoen ordenatuta, dena. Bazirudien, bazekila norbait joango zen atzetikan, ikusteko, hartzeko, eta bai, oso, hortarako oso metodikoa, oza, kasetaritza metodikoa, aurre ikusten zer zen importantea, nola salikatu, eta gero, jakinda, hau beste bat entzat utziko dut. Aitak amarekin ezkontzeko baldintza bat jarri zion. Euskeraz ikasi behar zuela. Eta amak ikasi zuen euskera, Karagaseko aletan, hau zuaitz bat, esan nahi zut, amak izaten zian jolin, osea, horre ikasi zuen, hitz ez hitz, eta amak ikasi zuen aitarekin euskera, bai, bai. Eberak ditzen duen, espaldi, berogitara urte ez doa, ala? Urdazuira, doni marlea joaten nahi ze, baina urdazuira ez. Oso politia da etxe hori, bueno, balkoia da, zora garria. Hemenen parantzan, Xantiburua zegoen ere bai, Peixoto ere bai, hor zegoen, Etxabe, zegoen ere bai doni maritzuren taberna bat zaukan, beharen gana gindu bazen zarritan jatea, bazkaltzea, edatea zerbait, eta Leizolaren dakaria, zetorren pasatzen hortikan, aita hemen zegoen balkoian begira berno zetorren, berarekin kafetxo bat hartzea, eta bai, eta Osaba Lezo, noski, Osaba, Laguna, aita lan egiten zuen, esan da, izudetak indun, batik etxea oso txikia zen, ez dut oroitzen eta bere makiak idazten, ez dut oroitzen, eta ama laguntzen. Eta oso garai, nola esango dizuke, politia, esan, ba, solidarioa.
beti etikaren bila zihoan. Alderdi batekin, besteakin, baino ikustez bea zan gehiago etikaren bila eta nun dagoen zegoen bea, nun aurkitzen zuen bea pixka bat indar hori, behar nahi zuen indar hori. Partidua ez da, da funtsezkoa, ama komunen dakagu bai aurrera. Harremanean, edizketasunean, lanean, etiketa bat edo bestia, hori ez da. Aita entzat, etiketa ez da inoiz izan, zerbait eragikorra behantzat, eragitzeko ba, zer, bai, zer ez, norekin ez. Ez. Pertsona, nolako pertsona da? Ba, honekin lan nengo, edo ez, baina pertsona. Nik esango nuke aitak ez zuela sarea aurkitu, etorri zanean. Inbertsio hori daukat, haien oker nago, baina nik uste dut harreratzala hona izan. Ez dakite AJak zer, ez dakite konkretoki, baina ez zuen zarerik aurkitu aita, keba. Egin zuen gero, ibilbidean, idazten, nire ezagutzen, baina eraiki behar izan zuen. Eta hori izan behar bakarrik eraiki zuen. Behar bakarrik, hori bakarrade hori ikuste dut hor dagoela. Bai. Ikusi, basamortu hori abatzutan importantia da. Baldin badakizu zer egin basamortu horrekin, eta behar jakin izan zuen. Harremanen bitartez, eraiki du sarea, lana, proiektu egunkaria, eta beti basamortu ekin topo egin du. Beti egin du topo, Euskal Herrin, Orduan, hemen basamortua zegoen lan egiteko momentuan, egoaldean ere bai, eta hor, horrek bultzatu du, eta fuertzatzen zaitu esatea, bueno, nola ingo deten, eta borroka hori aurkitu beti indarra, borroka hori, impulso hori, ez? Eta sortzaile impulso bat bihurtu da, ez? Beha sortu du. Orduan, nik uste da gian onugarra garria izan da, saia baita ere, baina onura garria ere bai, bantzat. Ja ordezke hostika mutu gabe ja Hondarribin, agian hori azkeneko 30 urteak agian izan dira Hondarribin. Bere aberria euskera zen. Euskal Herria, baina euskera, osea, euskera hizkuntza beti izan da, hori izan da bere ardatza, eta horrekin, hori ardatza bezala, zubiak eraiki du edonorekin, hori berarekin bat egiten zuten entzekin egin du, ezkerra eskubia egin du. Eta hori izan da beti bere etika, ez? Beti zorrotza, eta hor beti egon da hori helduta, ez? Eta hori izan da nik uste dut bere proiektu handienetakoa egunkari izan da, ez? Eta bere ametsa zen, gazteekin topatu zen, behar bello gazose gazteekin topatu zen, lortu zuen beharekin ondo eramatea eta eraikitzea lana, eta hori izan zen aitaren txat oso urte politiak ez. Egunkariarekin astero artikulu bat bihartzen zuen, eta horrek mantentzen zuen, benga, ba, idazten eta posik, posasko, nik uste posasko egunkariak, posa hundia eman dio aitari, bizitza hundia eman dio aitari. Ni justu etorri nintzen, 1989 urtean, justu itxe aurretik, 3 urte. Eta aitaia zegoen gaixo pixka bat, ja etorri nintzen muga hortan, ez? Eta ordu, oraindik izan genuen denbora pasatzeko, itxe egiteko, baina egunkariaren prozesua izan zen oso gogorra. Ez dut inoiz egin beharekin horretaz, eta berak ere zenekin. Bira, hau zen, hau Espigoia aldera, eta hau zen bi aldiz egun egiten zuen paseoa, eguardi partez, afaldu aurretikan, eta noizbait laguna etortzen zenia, lagunekin paseatzea ere, batzuekin, guztikin ez. Ez zen ioz taberna joaten, ez zen kuadriakoa, kafetxo bat kanpoan inoiz ez. Beti etxian kafea amake prestatzen zuen, bizkotxo batekin, eta batzukin, eta gero eta zi joan paseatzea edo geratzen zen berbetan etxian. Asko guztizaten zi hori aitaren gandik xume, eta handia handia ari aldi berean, ez, dimensio handiko pertsona,
eta aldi berean xumea, eh? Osea, tensio hori oso nabarmena da bere izateko moduan, eh?